Miarritzen Hego Amerikako Zinema eta Kulturen Festivala zinez oparoa urtean, asteburuan sari emateak, poza nagusi baina kezka handia ere, eskuin muturraren gorakadaren gatik berehala hango zinemagileak entzunen ditugu. Gaur mauleratere itzuli bat eginen dugu, Osagarri etxea inauguratu baitute berriki. Arratsaldeon irulegitik, Nafarroa Garaia eta Arabako Errioxan bezala, hemen ere, Baigorri eta Garaziko eskualde hauetan, mats biltzea hasi da egun hauetan, Sormarkan, 150 hektara orotarat eta erran bezala egun hauetan, lan eta lan mats hori biltzeko. Baina gure mankizuna hasteko, lehenik, berritasuna handi bat, Lapurdiko kostaldean. Gehien kutsatzen duten ibilgailuek ezin izanen dute gehiago ibili, Hendaia eta Tarnose artean dauden Ameka herritan, Baiona, Miarritze eta Donibane Luizunen eman dezagun. 2028ko apirilaren lehenetik goiti aplikatuko da hirigune elkargoaren gehiengoak bozkatu duen neurri berria. Beharrezkoa da, hori segur, badakigu malburuski gure airea gero eta gehiago zikintzen ari dela eta polua zikindua dela, behaz, Bistanda beharrezkoa dela, badira ere osagarri helburuak eta osagarri nola erronkak, nunbait. Urte guziz, 57.000 eriotz kutsadurarekin lotuak direlakoz Frantziako estatuan. Hegoaldean ez bezala, neurri berria Ameka herritan aplikatuko da, beren eremu oso-osoan eta ez bakarrik hiriguneetan. Gehien kutsatzen duten ibilgailuek zenbait salbuespen izanen dituzte, urtean hirietako mediku edo notarioen gana joateko, zer gertatuko den barnekaldeko ofizialeekin ez da argi. Legea errespetatzen ez dutenek, 70 euroko isunak izanen dituzte alta. Badakigu hainbat salbuespen badirela, derogazioak deitzen direnak, eta bereziki hor bada bat neri ez dena ulergarria eta ne ustez asarrea sortzen duena ere gure tartean da autobide horren arazoa. Zenta jakin behar da, bez autobide hori eremu hortatik kanpo geldituko dela. Alta, 63 autobideak Urruña erdi-erditik zeharkatzen du, salbuespen bera 64arekin, egunero 10.000 kamioi baino gehiago pasatzen dira orgaindi. Emisio gutiren eremu berria beraz Hendaia eta Tarnose artean, baina hortik kanpo ere, Baionako portuan dauden enpresak, bai eta aireportua. Gaur ez dena ulergarria eta ez dena onargarria, da bai guk behar ditugula olako eremuak eman segur, baina denak sartu behar direla, eta ez autobide horiek ateratu, ez eta ere bertze salbuespen batzuk egin, bereziki hor estatuak adibidez bere autoeri buruz eta salbuespenetan sartzen da. Estatu frantsesa ari zaigu hainbat leksione emaiten guri, baina arek bestalde egiten du. Galdera ere, zer gertatuko ote den gehien kutsatzen duten autobusekin. Heldu den apirilean indarrean sartuko den araua ontzeko, hobetzeko, ondoko egunetan hirigune elkargoak herritarren iritziak bilduko ditu. Mauleko Osagarri etxea inauguratu dute lau mediku, kardiologo bat, dermatologo bat, dietista bat, ortofonista bat eta bi ortoptista kokatu dira. Erizain liberalen kabineteak eskaintzen dituen zerbitzuen Osagarri. Il y a une présence médicale désormais en Soule. Sendagile bakarra zuten Maulen duela urte batzuk. Il y a pas bien longtemps, il y avait un médecin généraliste pour Moléon. Eta orain zerbitzu anitz hauekin sendagileak landa eremuetan baldintza honetan kokatzeaz gain, finkatzeko aukera ere izatea bilatzen da, erakartzea. Où nous avons une déprise démographique extrêmement importante. Demografikoki zuberoa zailtasunak dituen lurraldea izanik, Osagarri etxe hauek egoera ez areagotzeko helburua dutela nabarmendu dute. Dislocation de cette partie importante du Pays Basque. Orotara osasunarloko 26 profesional izanen dira Maulen. Gaur egun,
Lan bateramana da ikasaldian diren medikuen harrera hobetzeko, kolokazioan den etxe bat beren esku utziz metro batzuetara. La cohérence de la proximité entre la maison de santé et l'hôpital. Osagarri etxea ospitaletik hurbil da, eta horrek biztanleei osasun zerbitzu hobea eskintzeko aukera emanen diela azpimarratu dute. L'ensemble des parties prenantes, des acteurs, comme c'est le cas ici dans la Soule, autour d'un projet, je pense qu'on se donne vraiment beaucoup de chance. Duela 10 urte inauguratu zuten Barkoseko osagarri etxearen ondotik atarratzekoak ere aitzina jarraitzen du, 8 profesional dira bertan orotara. Atarratzeko herritarren eta Basaburuan bizi diren guztien zerbitzuko. Gente, eu acho que vai entrar na água, vamos? Ego Amerikako doinuak miarritzen aste batez, Zango Zinema eta Kulturen 33. Festivalarekin, Argentina izan da gomita nagusia eta karia hortarat Leonardo Sbaraglia aktoreari harrera beroa egin diote. 54 urte eta jadanik 110 film bertzeak bertze Pedro Almodovarrekin ere. Orezko abrazo saria Alfonso Cuarón Mexikoko zinegileari eman diote bere ibilbidea zoriontzeko. Festivala bururatzeko asteburuan sari gehiago, filma onenari eman dezagun Brasilen egina Baby. L'abrazo du meilleur film est attribué à Baby de Marcelo Caetano. Baby de Marcelo Caetano. El abrazo es muy lindo, ¿no? Es un abrazo como la fraternidad. Saria anaitasunaren ikurra da bere hitzetan, nahi zuen, baina egia erran sorpresa atsegina izan da. Baby filmak adingabe baten gora berak aipatzen ditu, presondegitik ateratzen delarik. Film sarituen artean ere, Ana Endarak egin duen Querido Tropiko publikoak eman duen saria, bi emaztean arteko harremana bat langile xumea da, bertzea aberatsa, baina burua galtzen ari da. Yo, al primer festival de cine que vine en mi vida, fue con mi primer documental y fue a Biarritz. Biziki pozik dago saritua izatea, bere lehen dokumentala Biarritzen aurkeztu baizuen duela zenbait urte, orain bere filma Toronton eta Donostian zinemaldian erakutsi du, laster Rion eta espero du toki gehiago izatea Europa osoan. Dokumentalen sailean, epaimaia eta publikoaren sariak, Argentinako Una canción para mi tierra lanarentzat izan da, txalo gehien izan duen dokumentala. Se trata la película de un maestro de música de escuelas rurales que descubre que en sus alumnos son fumigados. Musika erakasle baten historia da, heroi bat, gudaki salatu baitu hegazkin batzuek onkailuak botatzen dituztela eskola batzuen ondoan, ikasleen osasuna arriskuan emanez. Desde la escuela rural, ¿vos crees que a nosotros alguien nos va a respetar acá? Miarritzen kultura, bainan kezka handia ere, eskuin muturraren gorakadarengatik. Está limitando la cultura en general. Argentinan zinema sustatzen den erakunde publikoa arriskuan dago, gobernu berriak desagerrarazi nahi baitu, aniztasunaren kontra dira, hezkuntza publikoaren kontra ere. Eta beraz, buru egiteko bertze guziek elkartu behar ginuke, Europarekin ere bai. Extrema derecha es una amenaza directa. Mehatxu zuzena da aniztasunaren kontra, planeta pobretzen dute, dena mugatu nahi lukete, baina zinema, mutur guzien kontrako eguneroko borrokada. Pasamos momentos muy difíciles en Brasil con la extrema derecha en poder. Brasilen ere zaitasunak dituzte, benetan infiltratuak direlakotz, jendeari lilura piztu behar zaio eskuin muturrak egiten duen bezala. Yo estoy preocupada por el auge de las extremas. Venezuelako zinegile hauak kezkatua da mutur guzien gorakadarengatik, gogoratzen du 8 milioi lagunek herrialdetik atera behar izan dutela, populismoa arriskutsua da eskuinekoa eta ezkerrekoa. Kulturaz gain, egoera politikoa ere aipagai ere beraz nola ez, Miarritzen festivala aberatsa edizio oparoa, bertzeak bertze, CMQ Big Band taldearen inguruan. Helduden urtean, gehiago.